B mailari ekingo diogu. 2008an eta 2009an jaiotako eskualdeko ikasleen artean banatuko ditugu sari hauek. Eta Maitane Legarretak banatuko ditu, epaimaikidea bera. Bueno, eta bertsoarekin hasita, nik erronka txiki bat botako dizuet. Begira, bi aipamen sari daude, 50 euroko sariarekin, baino kontua da utzi geratu direla. Ez da sariri banatu, ez da aipamenik egin, norbait ausartzen da bertsorien bat abestera? Hola, bapatian? Ez da? Seguro? Seguro zaude. Beno, orduan sariekin jarraituko dugu, ez da? Bigarren saria, 80 euro eta oroigarria. Triste bizi naiz eta. Amets, Zubizarreta. Eskerrik asko. Eta lehenengo saria 180 euro eta oroigarria, Kimetz Furundarena Agirre, nire bizitza. Zorionak, Kimetz. Eta poesiari ekingo diogu. Poesian, beste bi aipamen sari, ondorengo bertsoen egilei. Estanda botanikoa, Leire Sarasola Auzmendi. Txalo bero bat! Eta Aiora Jauregi Pagaldai, imperfekzioak. Bai, noski. Goizeroko txorien txorrotxuek haize ufadekin bat egin dute. Harmonian, kadentzia perfektuan. Gauero legez, ontzak kantari diardu. Ilarriaren isladapeko uluak, iluntasunaren distira. Perfekzioaren munduan murgiltzean, dena da errealitate faltsua. Pasteltxoen gisa jaten ditugun gezurrak, gizartearen azpijokoa. Zure etxeko lorategian egongo banintz, zuretzat tximeletak, niretzat zomorroak. Ni naiz larrosen arteko lore ihartua. Ostadarreren 7 koloreek egun goibela kolorezatu dute. 7 kolore, sentimentu, bizipen. Banan kontatu ditut. Zergatik 7? Bada, ni naizelako 8. Perfekzio imperfektua, ez naizena adieraztearen saiakera. Imperfekzio perfektua, benetan naizena erakustearen beldur. Sarritan behar dugu, bien arteko oreka bilatu. Zeren, imperfekzioz beterik, naiz ni perfektu. Ze polita Aiora, zoragarria. Gustora ongo ginak hemen entzuten. Ederki ba. Sariekin jarraituz, bigarren saria 80 euro eta oroigarria, iraganaldiko elorria, Amaia Sarasola Auzmendi. Eta lehenengo saria, 180 euro eta oroigarria, oinatzak
Duna Urteaga Jauregi. Bueno, Dunak ere irakurriko digu, ondo? Hitzak pertsona txikiak dira, buruan zehar tipitapa ibiltzen direnak. Batzuek energia gutxi dute, eta tipitapa berehala nekatzen dira. Baina badira energia asko dutenak ere, eta tipitapa badirudi inoiz ez direla nekatuko. Eta handoaz buruan zehar tipitapa zapaldutako leku orotan oinatzak utziz. Eta hitzek tipitapa jarraitzen duten bitartean, tipitapa pentsatzeari ezin utzi. Pentsatzearekin batera, tipitapa hitzak indartuz doaz, berriro ere tipitapa oinez jarraitzeko. Beraz, handoaz tipitapa oinez, buruan zehar milaka hitz, tipitapa oinatzak utziz. Eta tipitapa jarraitzen dute, badirudi inoiz ez direla nekatuko. Baina burua berriz jada nekatu da, tipitapa hitzak soinean oinez eramateaz. Baina hitzek tipitapa oinatzak utziz jarraitzen dute. Eta oinatzak min egiten hasten dira. Tipitapa oinatzak oinaze bihurtu arte. Izan ere, badira, tipitapa oinatzak oinaze bihurtu arte, tipitapa jarraitzen duten hitzak ere. Oso ondo, Duna. Jarraitu zuk ere tipitapa idazten, da nekatzen bazara, deskantsatu, eta gero berriz jarraitu, tipitapa, oso ondo ari zarata. Ederki ba, prosarekin jarraituko dugu. 3 aipamen sari, ondorengo idazlanen egilei. Hormatxoria eta Inurria, Maili Soroa Aguado. Iri Grisa, María Ruiz Lasa. Mariak ere irakurriko digu. Emakumeen bizitza erabat desberdina zen. Emakumeek etxean lan egiten zuten, gau naiz egun, jaiegun naiz astegunetan. Ez zuten festarako denborarik. Umeen eta zikinkeriaren naiz lapikoen artean jaio, bizi eta azartzen ziren. 14 urte betetzen zituztenetik, umeen zainketan egotea zen bere lana. Senarrak arazonen bat edo eguntxarra izan bazuen, emazteak oraindu behar izaten zuen dena etxe gehienetan. Ez zer esateko eskubiderik izan gabe. Orduan jasotzen zituen zartadak izugarriak ziren, eta askotan konortea galdu eta heltzen ziren. Bazirudien emakumeak ez direla pertsonak. Gizonen nahi zituzten bezala erabiltzeko trapuzar edo tresnak baizik. Hau eta aspertzen zirenean, alde batera uztarekin nahikoa zuten. Aguertatzen zenean, gizonak, beste emakume gazteago baten bila joaten ziren. Topatzen zutenean, eskuratu ezin zitzaketen milaka gauza eskaintzen zizkieten. Eta bizitza hobeago bat izango zutelakoaren ustetan, ia umeak ziren eskatxauek, gizonen eskuetan jartzen ziren, irtera gabeko bizitza okerrago batetara sartzen zirela ohartu gabe. Emakumerik aurkitzen ez dutenean, beraien alabetaz jabetzen ziren. Beraiekin nahi zutena eginez. Zorionak, Maria. Kontakizun gordina, baina ederki idatzi hau ere. Eta, 3. Itxarongela, Isabel Iturbe Cabezas. Zorionak, Isabel. Ondo ba, prosa ataleko sariekin hasiko gara. 3. saria, 80 euro eta oroigarria, Izaro Aramburu Ansa, beldurraren beldur.
Bigarren saria 150 euro eta oroigarria, agur, Amets Zubizarreta. Amets, baldaukazu lekurik, oroigarri guztia jartzeko. Karo. Apale arba jarri beharko zue, Eta lehenengo saria 180 euro eta oroigarria, hemen bizida maitasuna, Lide Urteaga Riaño. Eskerrik asko.